Euskal Herriko historian figura oso importanteak izan dira artzainak, eta honekin batera bestiak beste Euskal Artzain txakurrak. Hala eta azken mendietan txakur honen egoera kaskartzen joan da, eta horren inguruan egiteko gaur Oñatiko Larraina auzora etorri gara Euskal Herriko Artzain txakur lehiaketen antolatzaileko elkarte kide dan Jose Mari Bengoakin berbaitea. Zaude hon, Jose Mari? Bai, unon. Zer moduzko txakurra dira ba, Euskal Artzain txakurrak? Bueno, txakurra ona da. Txakurra ez dauko gaitzik. Txakurra betidaneko txakurra da, laneko txakurra. Eta hori, lehen esan duen moduan galtzear galdu ez da, hundio, baina bagabiz rekuperazio mailan eta ona urten den dauen txakurrak oso ona da. Hemen txakurra be, Euskal Artzain txakurra eguruz egin du behar, baina bi variedade diferente dakoi, ez? Zentzu da bi variedade horrek? Bai, bata da, hor albaitari batek egin eben tesi baten, berak izena epiniotzan, honek tipo hau da, gorbea izena epiniotzan, honek gorrizta honek, gutxikuak, eta gero beste bada, iletzu hau, betidanik ondana bai hemen, iletzua, daren koloria gehiago da, zuri, gris, gorri, apur bat bariu hau, da uletzu hau, gero dauke diferentie dira, muturra motza dauko, honen mutur luzio, hau, bueno, bere karakteristika diferentiak, baina bi variedade horrek betidanik egon dira hemen. Zona Gipuzkoaldien igual gehiago egon da iletzua, Araba eta Naparruen da hor gehiago hau gorbea, da Bizkaian, da, bueno, moin hor gabitz. Lanerako txakurra dira esan duzu, Euskal Artzain txakur daiketan da, historian ziar artzaintzakin harreman handia auki dauen txakurrak dira, ez? Bai. Historian Euskalo zen urtetatik hasi ziren, domestika egiten, ez? Ez dakit, nundi datorren, asei izan dik, oto txakurren dik, nundi datorren, ez da? Baina hasi zianetik domestika egiten txakurrak betidanik egon dira. Etxi eta pasarrizetan, ganauak eta arrixakin eta untzakin betik. Eta gero azken mendietan, euren egoera poliki kaskartzen joan da, ez da egin esplikau zein izan dan gainbera honen arrazoia edo? Bueno, esaten dagoenez, arrazoia pilin bat izan da, nik dauke txakurrona, zupe bai, ingu kruz hau eta hola urtengo dut txakurrona, kruzetik. Begiratu barik bere morfologia mailan, ero arrazia zaindu barik asko, ez? Orduan, hola india asko nahaztu txakurra. Eta galdu, hortik etorri da arraza puru ziren galtzie bastante. Da gero rekuperetan bagabitz eta lanien bagabitz, klub bape formauzan, odolak eta etara eta bagabitz, estuizuk eta iten, eta bagabitz rekuperetan. Pasake, konsanguinidea be bastante da hau eta bagabitz hori topaiten txakurra bazterretan eta lantxo hori geure artien iten bagabitz. Eta gero, adibidez, hemen beste txakur espezie batzuk sartzen hasi zianean lan iguala egiteko, horrek eukion eraginik artzain txakurrean egoeran? Bai. Hemen, artzain txakur txapelketak diala eta ez diala, hasi ginen kanpora urteten, kanpuak onutza etorten, da orduan, kanpuan, ia 3 urteo gehiago tik dator genetika mailan mejora egiten dabilena eta gaur egun oso txakur ona dana da, border collie arrazakua. Orduan txakur hori hor dau, ia mundu danian zabalduta dau, da lesan duten moduan, hor lan asko ja, hemen ez da nahin. Eta hor dauku kriston mentajia dako eurak gurekin, bai erakusteko, ia etorri kamadan be samurra dia txakurrak seguru hauak, erakusteko be errezagoa dia, izeteko posturia be ez da berdina, baina geure pelea naturalian, geure bai konkursutan da konkursutik aparte, geure burruka naturalian hor gabitz konpetiuten, ez? Orduan, gure txakurra ona urteten dauena, eta gero bagabitz bebai kursiluak eta hartzen geuk zela erakutzi. Hori da beste tema bat askotan, txakurra ibili da betik egurpeian, ero jaten behemun sobrak, eta disiplina peian txakurra, ez? Eta gaur egun kursuak eta hartzen gabiz, eta orduan hainbeste disiplina hau bai, baina berai
hor premio kastigo esaten dauen gorabera horrekin ibiltzen gara, ez? Kastigo da disiplina hau, da gero horri ondo iten dauenien premio bizatzu, ez? Ondo jaula esan, da horri gauzok. Lehen honi gauzok ez zian iten. Eta oin, esaten abene mauen, alde hortatik, geu ikasten asko, txakurra mejoraiten, da orduan, urteten dauen txakurra guria ona, ez dauko border colliesanen bihisek. Pasaiten da, sartu gara moda horretan, errezau ipintzeko basartxarrak, eta diferentie dira, ez da besteik. Da gure txakurrak guk baduko esperantzia, apur bat hau jarriketan bu, eta kluba martxan ipintzen bada, zati kluba momentu honetan geldi dau, beste arazo batzukatik, txakurra, etarako txakurra. Hor, berreskuratze prozesu hortan, aipatu duzu, bai kluba eta bai arten txakur lehiaketak eurak. Supongo, berreskuratze prozesu hortan importantzia handia dauko da, baina elementua da izango dela gaur egunez. Bai. Kluba sortu zen 1984an erola. Albaitari batek tesis egin egunean, gero formatu zen kluba, oso politu ibili zen urte batzuk, eitzezan monografikak Bizkaixan Busturian, eta hola. Baina gero hor egon zen arazo batzuk, hori erudeten albaitari egitxi ineben, bera fan zen konsejalda Bilbora, itxioen beste ondo esan da impresentable baten eskuetan, gizon eta karakter handia eta abar, eta dana estropieu zen. Azkenean juizioen dana kaute gauz, eta oin Eusko Jaurlaritzak gure dago horratzea, hor gabiz zehose inguran. Eusko Jaurlaritzak gure dago atzea ointxe, zehose berreskuraketi hau atzea, eta danok juntau, eta klub diretiba barrixa formau, eta martxia montisa honi. Batu duzu, oin kurso batzuk emongo zuea arten txakurrak esteko, noiz izango dira kurso horreik, ala zehaz modako zue? Baina, aurten, aurten irea 3. urte izango da, iten du kursuak bai hemen, hementxe, oinatin, eta gero Bizkaixan sodupen. Oin aurtengo hasi bigara, ontxe marzuan beratzi izan. Da hilian bi egunetan, bi zapatutan hemen, han bi domeketan, da hola 3-4 hilabetien, 6 sortzi ingoitu kursua hemen hartzen. Eta kursura etorten den jentia da, txakur gaztia dukona, txakur gaztia, eta nola hasi bizaren txakurra erakusten, pintxetu ardi batzuk, itxitura baten, eta irakasliek berak egiten dau zela erakutzi. Eta baikotzai, ze fallo daukun, eta hori da, kursuen fundamentua. Eta berreskuratze prozesu hori martxan dago esan duzun moduan, ze etorkizun aurre ikusten zatzu Euskal Arten Txakurra jarrasa moduan? Etorkizuna ez da galduko, zati gaur gena kalian konpainia moen jente asko dabil hartzen txakurkumak, eta ipintzen kalian asko ikusiko zuia txakur hau. Oso konpainienako oso txakur gozua da, oso obedientia eta gozua da. Eta etorkizuna, nik uste dut beste problema arazo bat dauena da, gaur egun zela dauen agrikultura, ganadizia, ardizia, pastoriak, ikusten duzu egin beze borrukak ina da baina jentia, nik ez dakit gure aginta dizok noa behiria dauzen, ez dakit ze peteiten dauen, burdini ejan biun, zein biun, baina horti dauku arazo bat, hartzantza gero eta berau, eta ez dakit, hori netako arazoik importantien hori izango da. Bestela txakurra ez da galduko. Ez da galduko, zatik badau gogu eta empeñua rekuperaiteko eta ez da galduko. Supongo espeziak aurrera egiteko orduan kumak eukitea importantia gala, hor ikusten du lau kuma, horrekin zer egiteko asmodako zu, Guk bagabiz geure artean, txakurrara eta txakurremiek ikustitunak onak lanian eta genetikan eta morfologian onak politia dianak, bagabiz txakurkumak etaraten. Eta kasu honetan, ometxe dauket, lau txakurkuma, eta honekin egiten duna da geure artean apur bat zabaldu egiten du, geure artean egiten gara. Bat ege bestia egin saldu, hola, egiten gara. Eta gero baiteak kaleko jentiape erosten dozku, konpainiarako. Oin pasaiten dena da, bienestar animal honekin horre beste traba daku. Eta, hola, da gero txikitsu egia hondi jendinean, erakutzik hori.
Bueno, ordo bentzat etorkizuna badako, ez? Bai, Filmak euki eta euki bilezkeo. Bai, ikusten duzu hor lauma politia, horri laizter etorriko dira, poli-polik aurrea. Bai, agarrolako handiken dian, eta... Bai.